Bihar otsailak 13 torturen aurkako eguna da. 33 urte pasa dira Jose Arregi Zizurkildarra torturaz hil zutela. Bere azkenengo hitzak oso latza izan da, horrela esan zion beste preso politiko bati, eta oso latza izan da herri honen torturaren gertakizuna, gertaera eta errelatoa bera. Bihar ekarriko dugu ona legebiltzarrera ekimen bat, nun eskatuko dugu urte luzetan egon izan diren milaka torturan biktimak merezi dutela rekonozimendua, erreparazioa, eta gertatu zitzaiena berriro ez dela inoiz gertatuko bermatzea. Horretarako, inkomunikaziorako legedi guztia desagertu behar dela proposatuko dugu hemen legebiltzarrean, eta hala espero dugu ebastea ere.